Gure realitatetik urrun daudenei laguntzeko aukera badet, nire aletxoa jarri eta behintzat besteengan kontzientzia bat pizteko aukera badet, kasu honetan Sahararekin, egingo dut. Eta horregatik parte hartuko dut kontzertu honetan. Nik uste elkartasuna, gure artean elkartzeak zein indarra duen, nik uste hori garrantzitsua dela eta gainera ze modutan, modu oso politetan lagundu daitekela urrun dauden askoi eta arteak ere zein indarra duen gauza hauetan.